lehenengo egunan pues izan zen konfusio handikoa, genekin zer zen eta hori, atxilotu zuten etxean enbeste bianai, eta gero berari esan nahi genuen, ez genuen inunen harrapatu. Jakin genuen Andre Gaia ere atxilotuta zeola, eta pentsatu genuen berare atxilotuta egon gozala. Hogei egun izan ziren, hogei egun horietan mota guztietako informazioa etortzen zitzaigun, genekin gauza bakarra zen atxilotu zutela eta intxaurrondora eraman zutela, baina ja horret zegoela. Ies egin zuela, komentatu ziguten, hil zutela, baita ere, orduan, bueno, genituen hipotesi batzuk irekiak, eta daturik ez duzunean, informaziorik ez duzunean, eta etortzen zaizun informazio hori batzutan kontraiarria denean, ba, benetan oso nahasia izan zen guretzat. Bai, izan dira, esan duzun bezala, etxipenako urte batzuk. Oso zaila da, baina bederen hitz egiten aldugu lasaiago eta egia eskatzen aldugu eta itxaropen pixka bat. Bueno, bere familiak 30 urte hauetan egin duena izan da egia osoa eskatzea, ez? Exigitu du egia osoa jakitea. Baita ere exigitu du justizia eta aitortza. Eta guk galdutako objektuak dokumentalarekin saiatzen ari garena da hildo horretan ekarpen txiki bat egin. Bueno, hasi gara ja grabatzen. Jon Arretxe beste Mikelekin atxilotua izan zanarekin hasi gara ja grabatzen, baita Pako Etxeberriarekin. Oain urte hurrena datorrela, 30 urte pasa egin diela, ba egin behar ditugu hainbat grabaketa, bai Inigo Iruin eta familiarekin eta Pako Etxeberriarekin baita. Eta abenduan jungo gea Londresea. Hor dakagu Sir Nigel Rodleyekin, ba, onuko errelatore, torturaren aurkako komite horietako errelatore bat dela. Eta, bueno, ba, bizkanaka, nola hau, ba, pixka bat herritik sortutako proiektua danaz, ba, finantziak eta grabaketak eta dana, ari da aldi berean egiten. Ez genuen nahi dokumental honekin zan, aurkestea, Zabalza, Mikel Zabalzaren auzia nolabait zerbait isolatua bezala. Nahi genuen azan erakustea Zabalza auzia gertatu zela, baina urte guzti hauetan milaka eta milaka izan direla komisaldegitik pasa diren euskal herritarrak eta torturak latzak salatu dituztenak. Torturaren salaketa beti oso hotza izan da. Guk dokumental honetan beste gauza batzuk azaleratu nahi ditugu, ez? Eta nik uste dut ere, ba, zentzu horretan, torturaren aurkako borroka horretan, ba, mugarri bat izango dela galdutako objektuak dokumentala. Duela urte batzuk hasi ginela ja proiektu honekin, eta egia zan, ni torturarekin oso sensibilizatua nago, ba, berez torturatua ere izan nintzelako, ez? 19 urteekin, Guardia Zibilak torturatu ninduen, ez? Orduan, nolabait oso ongi ulertu nuen zer sentitzen zuten Zabalza familiakoek, ez? Zaila da ulertzea, ez? Nola sentitu zaitezken bapatean zaudenean etxaiez inguratua, ez? Eta inolako babesi gabe, ez? Iritzi nintzen sinatzera gauza bat nik egina ez nuela. Ekintza bat. Eta horrek suposatzen zitzaidan, pues igual 15 urteko espetxe zigorra, ez? Orduan, momentu batean erabakitzen duzunean, hau sinatuko dut, naiz eta 15 urte espetxean eman, hau sinatzeagatik, baten batek ja, ez, ba pixka bat irudikatu dezake ze egoeran aurkitzen zaren, ez? Eta momentu batean esaten duzu, begira, berdin zaitu guztia, nahi dudana da hau amaitzea, eta horrekin amaitzeko sinatu behar baldin badut hau, sinatzen dut. Orduan, imaginatu dezakegu ze muturreko egoeran aurkitzen da inkomunikatuta dagoen pertsona bat. Guk proiektu honetan ere erakutsi nahi duguna da, horrela ez da ez egia ematen, ez justizia egiten, ez deus. Sortzen dena da sufrimendu gehiago.
eta nik uste dut badela garaia jartzeko zera baliabide guztiak torturarekin behingoz amaitzeko eta bere eragin guztiak amaitzeko eta esan beharra dugu torturak utzi ditu ondorio oso latzak gure herrian, batzuk ikusten direla, baina proiektu honetan ere ikusiko dauden bezala askok oso izkutuan daude, eta biktima asko eta daude sufrimendu askorekin onartzen edo aitortzen ez direnak, eta hori amaitu behar da.